Itxasori etzaio sekula bizkarrik eman behar. Gero bestela disgustuak etortzen dira. Hirugarren postuan... Joseba Olagarai, gizon honi gertatuko etzaionik... Epele dago gainera. Sartu Bai, manu gogua sartuko nintzake gustora, baina... Epele dago. Sartu zara, Joseba. Oso ongi. Bigarren postuan... Urko Aristi. Hemen dola Urko, alde. Guai, que rebote, Bai. Me cago en la leche. Eta lehen postuan... Nola ez, guztiak itxaroten ari zineten momentua olasagaztita euskitze arroketan. Irudi, historiko. Hor sartu erratuko, Xamai. Ai, Xabier, hor, ze baino hartuko dugu. Ze hartuko. Min hartzeko ere, utxak. Ez gizona ez. Gainera nia. Hartzak ez dakau, hauxe. Oinu utxe. Demo antigol zarra, jona bezala. Bai, hau ikiar, ze baino, tali, Xabi. Seizak aurretik, seizak. Ze baino hartuko dugu. Baina, etorri nasai.